Parkatzea eta parka eskatzea tatarrez, eroan beharreko katea izate lasten bada, zeuretzat jokatzeari ekiten diozu, tristuraren, erdeinuaren, asperduraren, amore matearen, beldurraren, resuminaren eta deskontentuaren trokatik altxatuko zaituen zerbaiten bila. Izan liteke gizon baten eskua. Nago, sortea izan genuela gure itxu makilak tok, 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 gurmatzan elkarri topeka hasi zirenean, etenunea adostu baikenuen, gure iragan politaren errautzak salbatzeko. Merezi duzu, merezi dut. Maitasunaren tokia ongi nahiak ordezkatu zuen. Boala, nire buruari kontatzen diodan ipuina. Ipuinaren justifikazioa bizitza zukutzenko premia. Gaizotzeko arriskua edo krisialdian dauden guztiek gauza bera egingo balute zer litzateke planeta hau. Kaosa.